Julio Soto, Iker Zubeldia, Pinar Lizaso eta Ametxar Zaius bertsolariak ezoiko lanetan aritu ziren larunbatean seguran Euskaraldiaren barruan. Bertxotan pixka bat bai, baina egiteko nagusia pilotan aritzea izan zuten. Hemen iparrakoako bertxafain ondoenen pixka behotu gine erronkan, da inberdia egun baten, da inberdia hau, da oain arte bilanak batea egin gabe zeren, da proba bat egitea alde. Hain naiz pixka urduri jartzen, orduan iparra egoan eta tabernan errexea da erronka botatzen elkarri, baina gero datorrela pentsatzen ez du nun sartu naiz ni, baina honeaino iritsi gea eta inimerko da. Gaur saiauko gana egiten da, lehenengo pelotan hasiko gea, agur batekin hasiko dugu, eta gero geuk pixkat 3 tanto egiteitunen geldituko dugu, eta bikote bakoitzeko banak bersotan niko dugu, pixkat, eta gero segi bukau arte. Iker Irribarria eta Patxi Ruiz pilotariak izan zituzten botillero. 4 bertsolariak aurretik pilotan aritutakoak dira. Dano pixkat, dano pelotari frustratuk, da, hoxe, berriz plaza irtetzeko aukerea. Ni egia esan oso txikitan aitu nintzen pelotan, dozena bat urte arte ibili nintzen eskuz, eta geroztik apenas ibili naiz, bai palankin eta lagun artea, baina hau dela da pixkat, berri eskuak pixkat egin behar izan ditut, oso esku bigunekoa naiz, da pelotako posturak eta pelotako historiak oso atzean ezkan memorian, da, aitzaki hortan bakizun, nire berotu naiz pixkat eta berriz itzuli naiz orduko oroitzapen eta. Nahiz eta entrenatuta etorri ziren segurara, jendaurrean pilotan aritzeak laurak urruditu zituen. Gaizki, danok oso urdurik gare, esan jende aurreko noituta gare, baina lantegi berri da eta ikusi da, nola atatzen danok. Egia esan gaur bersotakoan nola bait konponduko deula uste, baina pelotakoak beldur pixkat ematen dit, eta uste salsa pixkat behar dela, eta gero salsa uste baino zabalduago egoten da, eta gero jendea etortzen da, eta orduan komeriak izaten dira, baina ni uste lagun arteko giroan hartu, eta pasatzen dela, eta utseindako pelotak ez ditula inor kontatuko uste, eta ondo pasatzea da asmoa, eta aldan onduen jokatzea, eta festa izentzu bat ematia, gero Euskaraldian aitzakian, eta azkenean bakoitzak bere alea jarri behar, guk beste eremu batetik alea jartzea pentsatu dugu. Gero trikipote bat dau, hemen, seguran, eta gero iluntzaldea hoi arte sartu jango geha, eta han beste saiotxoa tengo dugu, han lasaixego, han ja guren gare, eta, holoxe, pixkat deune aberbora hiltzen deun. Irabaztea garrantzitsuena ez bazen ere, Zubeldia eta Sotok osatutako bikotea izan zen garaie, 22 eta 18 emaitzarekin.